Beixak, irixak, untxixak, oiluak eta ahuntzak. Horrek danak dakoi Kabuena baserrixan. Gu baina, azkenan inguruan berbaitera etorri gara gaurko honetan bertara. Ahuntzen inguruan ez dielako edozein motatako ahuntzak. Ahuntz azpigorrixak baizik. Eider Murgoitio, kaixo? Bai, atzaldeon. Bueno, gaur hemen txartu gaituzue, Kabuena baserrixan, ahuntz azpigorrixen inguruan berbaitiko. Arraza berezixa da, ez da edozein arraza. Bueno, berezixa esan dugu Euskal arraza dela. Bai, autoktonua da, eta bueno, bai, ja 20 urte goiatze urekin baserri inguruetan, eta bueno, atzien daukogun udaraitz mendixan, ditzen dugu urekin manejua, eta hori xen. Eta momentu horretan, zen badakotzu, Ba, daukogu 12 ahuntz eta 2 aker. Baina, bueno, euki izan dugu askoz mana ondixaua, egon gara ia 40 buru inguru, baina, bueno, indala ia urtetxo batzuk, apurtxo bat moztuen gauen. Zan behar da, urtian zatirik handixenian, bueno, amendixen eukiten dituzu, ezta? Ahuntzak, ontxe, negun partean ekartzen dituzu etxera. Bai, honek egiten daue, udaberritik, hori zen, ia negu edo, bai, udazkenen arte udaitz mendixen, bertan egoten diez, pixkat mendia zaintzen da bertako basuan jaten, eta gero, honek aurdun geratzen didez goixen, eta hori, Santo Tomas Felixarako egiten duguna ja berutza bajatu. Eta hemen ja erditu egiten daue, eta hemen gelditzen didez ja hori zen, udaberri arte dugu txo gora bera. Hemen ez dauz, bertan ez dauz, antzakan goratxo dakotzue, hartadixan ere dakotzue, bertara joango gara, ikusteko beste, zelako ahuntzak dian. Ja, izenak emuten dago, ez da, pistatxo bat, azpigorrixak horrez oso errezangura dago, ez da? Bueno, berez azpimarroiak dira. Azpimarroiak dira, bale, bueno, guazen bertara, eta bertan zeure osabak iningo dugu. Osa ondo. Karri, lur, karri, hei, hori, hei. Karri, berai. Bueno, Patxi Murgoitio, kaixo zeuribe, etorri gara ona, hartadi honetara, zu, beriela gobernau jozu ahuntzok, txistuakin? Bai, akostu mutea txistuakin dauna generue, da noberan atorten dira. Hori da, badakixi txistua jo eskero, gero jana ongo dela, ez da? Bai. Horrekin lotzen dauen. Bai. Samurra dia, gobernatzeko samurrak dia edo? Bai, gobernatzeko honek egunez jaten dauen kanpuan, da gero, mutentzu, ikusten duzu, takuak etxea euteko, gabian barruan eukitzeko, barruan esan gure, baina estensibo, kanpuan. Da, holan ibiltzen gara. Hori da, Eider, esan doztazu hartadixan dakotzuela, eta horrek badakola bere funtzioa bera, ez da? Ahuntzak eta akerrak hementxe ukikiak. Ba bai, azkenian hau da hori, udalaitz azpixen dauen holan, hektarea batzuk artiaz osatute dauz, eta animalixak, kasunetan ahuntza eta beixau hemen eukitzen ditugu, eta horrek egiten dagoena da, hemen arte azpixen urtean den azkenen vegetazio batxarra edo estogun agura, esodan sasixi izaten dela, hori ondo manten dutela eukitxia, ez? Eura jan egiten daue, garbitxu itzen daue. Horrek suposatzen du, azkenian gizakizun dako lana gutxitu itzen dauela, modu natural baten itzen dalako, eta animalixak azkenen haue lurra azkenen zaindu itzen daue, ezta? Eta hori itzengo litzako, modu estensiboen esaten dena, lurra zaintzeko modu bat. Beste modura, horrek suposatzen dago, animalixak ez badauko, gube sartu behar dugula desbrozadorak, eta horrek badauke azkenen gasolina edo petroleo dependentzia bat, eta modu honetan, iten dugu modu naturalien. Horren funtzioa beteten dauen nola hemen usain hartzen dago, ez dakit gozetuta dauen edo, torri dala, aprobetxo egin bidau. Ahuntza azpigorrixak, azpimarroiak, bata zein beste, ze ezaugarri dako, ze karakteristikako, Patxi? Zela diferentzeko ditugu beste ahuntz batzutan? Bai, ukibitu adarrak errehonduak, unik adarrok errehonduak, hori ikusten duzu ez dena errehondua. Da gero, proporzioen atzeuz. Atzeruzka. Bai. Gero hau marra, ukibidau. Aurpegixan marra hori. Belarrisa txikinak, girgiluak, gutu egiten zu girgiluak. Girgiluak zer dira? Kampanilla. Kampanilla. Gero, ikusten duzu, belaunetik bera, ukibidau dana gorri. Tripa azpia, Baita, gorrixa. gorri.
atzeko hankak, bebai, gorri. Da, horretxe geixenak. Eta ikusten dugu esan duzku, ezta? Eiderrek, akerrak eta hauntzak danetik dituzuela, akerrak eta koina dela, bizarra, ezta? Bueno, bizarra eta azpiko, ezta? Hola jakingo dugu akerra dela. Esan behar da baina, momentu bentan, hemen inguruan dakun hauntz geixenak edo danak, aurrun dauzela, ezta? Bai, Holanda. Epokia oin. Ointxe, eta igartzen da, ezta? Eurak tripia bete xamarra dako ja. Epokia oin, noiz tinuera egoten dira, noiz izaten da, euren antxumek ukitiko garaixa. Bueno, hone geratzen dira aurdun, uda giruen mendixen, udalaitzen. Eta, hori izaten da, neguan sartzen garenien, hotzak datozenien, eta erditzen hasiko diez, ontsen. Normalien, Santo Tomas Buelterako batzuan entxumak ukizen ditugu, baina urten berandutxu datoz, baina honek ja, bateron bat, oingo egunetan egongo da ja azteko. Tan mendixen dauzenean, libre izten dituzuen eta astu hien zain hilabete horreitan, kontrolatzeko modurik edo badakotzuen, edo zela dakitzu ez, ogepe jakin biako duzu, ez da nondi nola bitzen, zer egiten dauen, zer oitura dakoin. Badauko GPS-ikin, da horrekin gietan gan nun da bitzen. Beti goten da, baten bat, beste errebaino baten, baina normalmente dana junto da bitz. Dana junto ibiltzen dira. Bai, da GPS-ikin ja zoiz a tiro fijo, hoi. Badakitzu nora fan bizain, ez da? Hori da. Hori modernitatea da, ez da? Hori gaur egungo kontua da, ez da beti hola izan da, zebe beti hola lan izan duzuen, lehen hau zela egin zebein? Zelan, bat alde batetik, beste kaldetik ikusi jut, ez dut ikusi barik etxera etorri, da beste... Kilometroak ineta ez da? Bai, 2 ordu. 2 ordu, Bai. Anaiak esan den moduen, gizakia txakurlan egiten. Hori da, ez da? Hola ibiltzen garen mendixen. Eta mendixan, beti leku berdinean egoten dira, mobi egiten dira, beti movimentu berdinok egiten daue? Bai, mobi egiten dira, bai, asko gainea. Honei normalmente da hemen frentian, udalaiz frentian, da joeten di kanpazarraino. Kanpazarreko kantera bajaketan die, da handik abixo ite duzku, hauntzu da, ezamen, arrexi botaten dago kantera, da, joten gara kentzen, handik ataten. Osa, beti etxe inguruan, baina beti hemen inguruan, baina... Bai, baina hemen puntan, Puntan. Una bera etorten dien neguan bakarrik. Hauntzak esaten duenean, hauntza moan ibiltia harrerikarri, egisa, ez da, hori alaxe... Bateron bat behon dio, nudalaitzera loitzen faten danien, beti egoten da bixuren bat. Hauntza peligru edo somatzen da bienien arek, hankekin harrixe botaten dago, eta badoin joan sakuetan egoten da, eta harrixe botaten horre, hori pasau izan izatzu Azpigarrixak, bai. Patxi, zuek gizasi elkarteko kidiak zai, ez da? Gipuzkoako, hauntze Azpigorrixen elkarteko kidiak. Zenbat buru dauze Gipuzkoan? 150 bat. 150 bat. Ez da asko? Ez da asko. Gentiak, ez da harit, hauntze txikinak eta gure haundixak, haundixak ez da Azpigorrixe euskalduna. Hori da, ze dauz, hauntza Azpigorri txikinak izango liazken da honeik, eta hauntza Azpigorri haundixak, baina horreik esan duzu, ez dira honeik. Horreik etorri Santander Arreondotik etorri hona, eta hori sartute asko Bizkaixen, da Gipuzkoan be bai. Ja horre lekuak endu zau nola beste hauntz honeik. Bai, Azpigorrixari, baina dira haundixek. Haundixak. Ikusgarritasuna edo bizibilitatea moteko egin dituzue hainbat ekintza besteak beste txapelketak, ez da? Hauntza Azpigorrixan txapelketak egin duzue. Bai, alde batea gu ez gara txapelketa eta konkursoa eta joeten. Gu geixau jentiak ikusi daixen, zer dan Azpigorrixe, Euskal Arraza, da... Ez irabaztera, baizik eta irakustera, ez da? Bai. Dana dela... Jeten da animalixa onak ukitie, da, totema premisuma, bienvenido zea. Eta 2022an, Itziarko Felixan etorri zan, ez da? Premisua. Bai. Espero barik, izen zan gainera, ez gauen espero, eta hori, berabazen gauen Gipuzkoako buru txapelduna. Gaur egun hemen diabil. Hauntza eta... Kasualidadez, kepesia dakona gainera, ez da? Ez da, iberrezia ikusi dakon edo... Ez. Txapelketak bai, baina gero azoketan parte hartzen duzu, Santa Masetan han ikusi gituen, zeuena, jente atentzio mote xau, hauntza Azpigorrixen kontu honek, hori gartzen duzue? Bai, jente preguntetan dau, da abertzelan, Beti dugu gainera erosteko interesa duken bateron bat, bai, bai, Deitxu teitxezkue, la jentea lotiak, eta jende gaztiak, eta jarri gura duela, eta...
Bueno, guk oin ez dauko zer, saltzeko hori gutxitu dugu manada, behar dugu bai hemen gure mano jorako.